Tolosa da udalerririk aurreratuena langile guztien koordinazio eta implikazio teknikoan. Barruko egitura egonkorrak eta parte hartzekoak ditu eta horren bestez, aitortza hau merezi du bigarren urtez jarraian. Gainera, eskualde ikuspuntua ere badu eta Tolosaldeko gainerako udalerriekin koordinaturik aritzen da. Tolosak badaki bat gehi bat, bi baino gehiago dela. Horregatik, udalerriaren izaera transbertsal horren atzetik, badira aipatu beharreko balio batzuk. Lan egiteko modu horrekin konbentziturik egotea, motibatuta egotea, aldatzeko gogoa izatea, eta kudeak eta estilo horrekin emaitza handiagoak eta hobeak lortuko direla ziur egotea. Momentu honetan, Tolosatzen izeneko plana ari da ezartzen. Plangintza lana denon artean egiteko 2017-2027 bitartean.